Berangoko bakaiau jai herrikoira etorri gara gaur. Lehen lehiaketa izaera zeukan jai egun honek, baina orain kuadrilen arteko topagune bilakatu da. Bueno, bakaiau jai herrikoira etorri gara gaur eta kuadriletako batekin gabiltz, baina ez dakit zibatu digute zuek bakaiaua ez duzula egiten egun honetan. Bueno, aspaldiko partez bai, egiten genuen makaioa, baina pizka bat bagonetak egin gara eta orain ja ez erosteagatik eta ez egiteagatik paella bat egiten dugu eta barbakoa eta tal. Eguna pasatzeagatik etortzen gara, betidaniko jaia da eta bueno, ondo pasatzen dugu, umeekin, guztiak batera, kuadrilla eguna da eta bueno, ospatzera, ez galtzeagatik. Bai, berez lehen lehiaketa izaera zeukan egunak, baina ja utzi zion lehiaketa izaera eukitzeari eta orain berez kuadrilen arteko topagune bat da, ez da? Bai, badaue, bueno, Berangoko jendea ez da gure eguna galdu, da, bueno, batzuek lehen haue elkartu, bueno, Berango herri txiki bat da eta guztiak ezagutzen gara betidanik, eta, bueno, ni goko naiz, ni bere, eta gu bere, eta gu bere, eta gu bere, eta azkenean, ospatu egiten da eguna eta listo. Beste kuadrillak bakaiaua bakarrik eginda, etorriko dira paella probatzera, behintzat, ez da? Bueno, ez dakit nik guztientzako paella egongo denik. Baina, bueno, ia zelan ataratzen zaigun eta beste kuadrilla batzuetan ere makaioa egiten dute, baina paella bere, eta maiketakoa eta gauzak, hasik ez gara paella egiten dugun bakarrak. Osa, goze ez dira geratuko, ez da? Ez, hori ziurrez ez. Jende gaztea ere topatu dugu bakaia egun honetan, ez dakit atzo parrandan ibiliko zineten eta gaur gogorra egingo zitzaizuen ona etortea edo zuzenean ona etorri zarien. Ez, ni zuzenean etorri naz gaur, atzo ez nien urten ez ezer. Bai. Ni urten nintzen, baina bueno, etorri naiz. Ezin falta olako egun batera, ez da? Ez. Urtero egiten dugu eta ezin da gara falta ez. Txikitik etorri gara ona eta dugu japi bat urte ona etortzen orduen ja, joa. Zer deko egun honek ez faltatzeko, ze garrantzi deko Berango zarrantzako? A ber, etorri gara, hasi ginen, bueno, ni jaio nintzenetik egona hemen egun honetan. Orduan, ez dakit horri gara azkenean beti gauz berdinak, betiko dena da, ja danak ezagutzen gara, eta ondo pasen dugu. Eta nola ez bakalau, ez dut falta. Zuek be sukaldatzen duzue, laguntzen duzue sukaldatzen? A ber, ez, oraindik ikasi behar dugu, baina gaur egin dugu paella, eta gero makaioa, orduan eren gauz egiten paella, bueno, nina ikaste egiten paella, eta gero egiteko lagunekaz, eta hori. Ez, baina egiten da hori gurasoak. Berez, arrobia badago behintzat taldetsunetan, eta etorkizunera begira be, bakaiaua eta kultura hau mantenduko duzu, ez da? Guk bai. Bai, ziur. Bai, ikasten dugu urtero, eta ber, urte tema da, bero. Ederto, mila esker, eta ondo pasa. Eskerrik asko. Bakaiau pintil on bat egiteko. Ui, niretzako pazientzia eta lasaitasuna. Pazientzia eta lasaitasuna hemen egotea denbora. Lasaitasuna bai, baina makaioa bere kalitatekoa izan behar da, Bai, kalitate handiako da bada, asko sobetoago. Gero, ordu bi edo 3 ordu hemen egon eta... Lasa, bai. Tartean lagunekin egonen eta eguna pasa eta, bueno, hemen jente asko ikusten, herriko jente asko etortzen da urtero eta hemen denon artean, bueno, eguna pasa eta holan da. Bai, berez garai batean lehiaketa zan egun hau, baina gero pasatu zen kuadrilen arteko topagune izatera eta horrek badeko bere garrantzia badeko, ez da? Bai, hemen lehenengo lehiaketa egiten zen, baina gero ohitura hau ez galtzeko, bueno, Berangoko kuadrillak gehienak hemen batu egiten gara eta eguna pasatu egiten dugu, bueno, hau ez galtzeko. Hau darama hemen 50 urte edo gehiago, ez da, Juan Carlos? Bai, gehiago, 50 baino gehiago bai. Eta, bueno, urdun ez galtzeko kuadrillen giroa eta hemen gauden moduan, bueno, kuadrilla eguna egiten da, eta, bueno, apur bat makailu egin ikusten duzu hemen, hau da kazuela txiki bat, eta guztientzat, baina ohitura ez galtzeko, bakarrik, eta gero, bueno, beste gauza batzuk, eguna pasa. Ikusten dut ja lapikoa zutan jarri duzuela, zein da sekretua bakaiau pilpilean egiteko?
Bueno, azkenean olioa berakatzarekin lehenengo gunean jartzea, eta gero bakaioa traputan zikatzea eta ura kentzea gehienezkoa. Hitz batean zelan definituko zenuke sekretu hori? Zein da gakoa, zein da klabea, zein da... Gakoa azkenean da zelan dagoen bakaioa eta zelan mugitu edo zelan mantentzen duzun zuk azkenean zeo zer egitarako. Gero, makaiagoz gain ikusi dute beste kuadrilek paella, tolokoak egiten dituztela. Zuek ere bestelakoak egiten dituzue? Bai, gu paella gero dugu jateko, bakaioarekin ezin dugu dana jan, azkenean da mantentzea giroa eta azkenean danoi jatea emotea eta bakaioa gero da bigarren esku platerra. Gaztetsuak zariela ikusten dut, eta ez dira urte asko bakaia hau egun honetara etortzen zariela, ez da? Ez. Daramagu ja urte asko etortzen ona. Bai, txikitatik. Bai. 14 urte ni adibidez, gutxiago. Ikusten dut baita laguntzen duzuela sukaldatzen, eta zelako lanak egiten dituzue? Saltxitxak moztu edo zuritu barazkiak. Prestatu. Eta antolatu bakalada eta lagundu gurasoei. Bakaia hau egiten be laguntzen duzue? Ez, hori ja ez da gure kontua. Osea, profesionalen kontua da. Bai. Hala ere, zuek egongo zaria ikusten eta ikasten, eta etorkizun batean zuek bakaia hau egiteko, ez da? Bai. Gu gara hurrengo belaunaldia. Eta zuen ustez zer da garrantzitsua olako egun batean? Ondo pasatzea eta kuadrillarekin egotea.